Zelan urten zenduen aurrera, zure aitak? Gure aitak, gure aitak egiten zituen albarkak. Bakizu, behian narruakin. Eta ebeltzen genduzen, albarkak ebeltzen genduzen. Baina ze gontzako albarkak, saltzeko ez. Orduan, familiak zelan, ze ogibide izeban orduan aitak, ze orduan, ez zeuen dirorik eta... Bueno, orduen nire amak zehose ipinen nahizun hemen eta etzi joan usten. Den da, ero zehozean, etzi joan usten. Eta nire aitai etzi joan ematen lanik inunez. Eta orduen, nire amak ipinezun lagun batekin, peskaderila, baina hori lagunu izan rekete. Oin esaten diona rekete, horiek de rekete, esaten diona. Horko, eta bilon artien ipinezen peskaderila.